Ona Carlos Urquijo gobernuaren ordezkariak legebiltzarreko buruari igorri dion gutuna. Lerrotan, Urquijok terrorismoaren biktimen hobe beharrez honako eskaera egiten dio Tejeriari. Batera ezintasun batzordearen bitartez, edo beste edozein moduren bitartez, Euskal Herria Bilduk proposatu duen Iñaki Goioaga senatari izatea eragotz dezala. Bakartxo Tejeriak erantzun du kontu horretan ez daukala zer esanik. Eskumena talde politikoi omen dagokie eta ez ganberako buruari. Hautagai horiek pasako dira bateraezintasun batzordeak aztertuko ditu eta bera izango da bateraezintasunik baduen edoz senatari izateko, baina hortik aparte hori egunerokotasunaren barruan sartzen da, nik presidentziak ez dauka zer esanik gai honen inguruan. Tejeriak gaineratu du Iñaki Goioagak beharrezko botoak biltzen baditu eta bateraezintasunik ez badago senatari izango dela. Euskal Herria Bilduk gobernuaren ordezkariaren gutuna kritikatu du. Laura Mintegiren esanetan, Carlos Urquijo bere funtzioetatik harago joan da. Delegatu ez dela nor esateko ez legebiltzarrari nortzuk ezenolako senatariak aukeratu behar dituen eta ez dela nor alderdi politiko bati esateko nortzuk izan behar diren bere ordezkariak.